Nera itere bai izan zen disjokeia, hau solo txagarria da. Eske dago zerbait eta nahi du joan Elizarak, koño. Baino eta izan naiz, pues hori, agila, azte burutan, makarrontzen ez jarrekotolaia, eta jaio nintzen, eta beti deitu zian Isartxo, eta gizonarek ikusi zuen kuneta batean olako organilo txiki bat, eta mantziona maite errantzent hori Isartxondako, eta arekin hori zen dut aita txiotzen organilo hori, eta hola, igual hori izan nintzen. Ez zaitez joan urrune, eta bizita egin amatxiri. De hecho, sorgin batek errantzian orain dela gutxi, ni autoboikoteatzen nahi zela unitzetan, nire aintzinetik egon ziren bertze batzuk, ezin izan zutelako musikarekin bidea egin, niretzat artea ere bai bada norbait inkomodo sentitzea. De hecho, hori... Beharko luke ala izan. Bai, irutzen zaitu oinarrizkoa. Gustagarria baldin bada mundu guztiarentzat erraten duzulako zure begiak, ilargia, loretxo bat eta irrifarre bat, pues no sé. Beti galdetzen da berzen nahiago duzun estudioa edo eszenatokian, nik ez dut inungo zalantzaik estudioa nahiago dutera. Neri gehien kostatzen zaitena da jendean begiak gainan sentitzea. Badago jendea, kantatzen duelaik begiratzen duena bertze jende bat begitara, baina kontrolatzeko abertzea aurpegi aiden jartzen taola. Wow. Ez da, psikopata. Herri txikien mundua, mundu txikien multzoa, begin nini minoat, hori da unibertsoa. Ongi etorri hola iziarte, sonara, zer moduz? Ongi, gaur, ongi, erranen dugu. Ongi. Bai. Gaurko solasaldian zu gustura egoteko, humoretik edo seriotasunetik enfokatu beharko genuke. Nahi duzuna, ni moldatzen naiz bietan. Ederto. Izan ere ikusi zaitugulako, humorea ere egiten, linbondela edo besteak beste, akaso ezagutzen zaituenak ero beste registro bat ezagutu du zurekin humorea egiterako orduan? Bueno, ni ezagutzen hauen jendeak badaki beti izan naizela pixkete, pues hori. Humorera jotzeko tendentzia handia duen persona bat, eta pixkete helduleko bezala ni humorea beti erabili dut, eta pues, nizeraki jendea imitatzen, banakizkin memoriz guazemankeko esketxak, hola gauzak, ez dakit. Orduan beti zen, da zerbait beti egon dena hor nire bizitzan, baina egia da batean musika egiten hasten zarela eta kantautore bezala lotzen zaitu jendeak eta beraz persona serio bat bezala, porque karo, ateratzen duzu diska bat depresioaren inguruan, orduan horrek ere ez du laguntzen. Baina nik uste dut naizela bastante graziosa ere bai. Oronosti zatoz, eta Euskal Herriko soinu mapa osatzea bada sonaren helburuetako bat, zer gehiago jakin beharko genuke Oronostik zure jaioterria izateaz aparte? Mikel Goñi horkoa da, eta ez dakit, da herri txiki bat, batu 400 biztanle baserriak eta auzoak kontutan hartuta, bastanen kokatua dagona, eta ez dakit, igual ez da bereziki herri musikala edo, osarren nahi dut, bastanen ez ditugu bereziki baliabide pila bat, edo ez dago tendentzia handiegia taldeak sortzeko eta orain hasi dire gero eta gehiago, eta dago zada bat. Hor dago zapatilera izeneko elkarte bat egune bat, zeinetan ja, badauden entxegu lokalak eta utabertze eta baino ez da bereziki ez dakit, osa bai igual akordoian mundua trikitixana edo musika eskolena eta historia hauek, bandak eta baino baliabide aldetik, ezakit, osa niri beti erraten dute aber nahi zen beratarra, beran adibidez ez, dena tendentzia, kriston baliabide pila, ezakitze, eta guk ez bereziki, baina, bueno, ezakit, aldi berean nire familian eta hola bete ditu gara kantu zaunitz, bueno, aber herrian sinauteritan eta hola ere bai, badago, ez dago bereziki kriston talde pila edo kriston mugimendua osatzeko zera hori, baino gustatzen da orokorrean, ezakit.
Osongi, guazen bada, lehenengo biniloa Oronasen kokatzera, zure sorterrian kokatzera. Vale. Venga. Xep. Bueno, igual astokeri bat eginen dut, baina, bueno, jarriko dute mendigola elizondopora. Gutxi gora bera hor. Eta etxean ere, edan duzu musikatik. Bai haunitz, gainera iniz hori deskubritzen, gero eta atzerago gan nire arbola genealogikoan, badagola gero eta... Osa, badagola tendentzia ere bai, ja, aintzineko generazioetatik eta musikarako, de hecho, sorgin batek errantzian orain dela gutxi, ni autoboikoteatzen nahi zela unitzetan, nire aintzinetik egon ziren bertze batzuk, ezin izan zutelako musikarekin bidea egin, eta haien kiko errespetuz edo, nik ere erraten dutela, ostras, pues zuek ezin izan baldin baduzue, pues nik ere ez, eta hori pixkat behar dudala sendatu, eta nik movida egiten sinesten dut. Eta bai, gero, bueno, gerora hori ez, pues, enteratu niz gauzetaz, eta bai, kantuan aitzen gara honiz, ezakit, pues, kordiona, txistua, izan du beti hola jendeak, nera itere bai, izan zen disjokeia, hau, solo txagarria da, baina... errantzen ere, bueno, osea, ez dakidan eraita. Enteratu nintzen errantzialako ekonomiako irakasleak. Eta... Berak sekula ez izun aitortu? Ez. Ke ba. A ber, normal. Eta ez. Bueno, hori, bai, afizioa handia, pues nizerrakite diska unitzetxean, ere bai, frikadak. Ez bereziki, hola, como de culto ere, osea... Sin más, pues, dizerakit, Ramon Martikorenaren diskak, Itoiz, Mike Oldfield, de repente, pues, hola, Pink Floyd, bai. Monagillo izan zinela ere badakigu, esan dezakegu beraz, Elizak izan duela presentzia zure bizitzan? Bai. Eta... Konta iguzu hori. Eta orain bertzetoki batetik, baino, pensatu dut hasi behar nahizela joaten Elizara, baldin badago hutsa eta hola, zer Orozko Elizan badago organillo bat, eta nahi dut probatu, tio, eta egia da, eski Elizek baute movida bat, aurreko egunean egon itzen justo Olat Salvador eta Idoia Surmendikin joan ginen Zaragozara ikustera kontzertu bat, Maria Arnalen kontzertu bat, eta sartu ginen, nahi zen edo Eliza horrek Zaragozako, hau igual astokeri bat da galdetzea, baino Pilar zerbait, ez? Bai, Pilarreko ama Virginia da, ospatzen duten egune handiena, bai. Bai, eta bueno, izun kriston berua kanpoan, eta orduan Eliza barnean fresko. Egin rato bat. Eta... badut energia bat berezia, tio, Elizek. Ez da akustika bakarrik. Ez, da movida energetiko bat ez dakiten den materiala, edo dagon tendentzia hori solasteana superbajot, belak, intzensua, movida guzi hori, eske dago zerbait, eta nahi du joan Elizarak, koño. Baina, eta izan naiz, pues hori, bueno, agila, asteburutan, ematen zizkiguten 3 euro, lehen asteburu batean 3 euro. Dirutza bat zen? Jode, txutxeria unitziren, eta bai, pues, erraten dena bodas, bautizos y funerales, eta gero asteburutako zerak. Bai. Osongi, eta lehengo instrumentu hartu zenuen, zein izan zen? Hor egun instrumentu desente jotzen dituzu, ezta? Bai, izan nintzen panderetaren bat, edo gezurretazko akordio txiki hauetaren bat, edo ekarri zian, amak gainera kontatu zian hortzen ekarri zian, ahiltzen gizon ura bainon. A ber? Bai, bazen gizon bat nera mari erraten ziona, oza, nera amak, bueno, aurtun zegonean erraten zion, ditu horrezuela bai, isartxo. Eta, pues, nera amak errantzuen ez jarreko tolaia, eta jaio nintzen, eta beti deitu zian isartxo. Eta gizonarek ikusi zuen kuneta batean olako organillo txiki bat, eta emantziona maite errantzion hori isartxon dako, eta arekin horitzen dut aita txiotzen organillo hori, eta hola, igual hori izan nintzen. Eta hor egun, pianoa, gitarra... Trikitixa da nire lehenbiziko instrumentua. Bai, 9 urtekin hasi nintzen trikitixan, eta hori da urte gehien eman ditu trikitixak, baina egia da nire proiektuan berez ez dudanez jotzen, baina erromeritan eta egon naiz urte hau nitzez, eta bai. Sormen prozesuari labur-laburra esateko oraingoz, zer araberako da, bulkadaren araberakoa edo lan konstante baten emaitza da, ole inzidarteren sorkuntza? Ni naiz bulkada impulsotik. Persona naiz. Baina, bueno, konstantziak ere egiten du, burmuina ere bai,
Josu Urruti beti erraten dit, Burmuina ere gihar bat da, eta hori ere landu egin behar da. Landu behar da, eta espaldin bazara jartzen, baino badago jende egunero jartzen dena konposatzera eta hola, eta esken egin izan dute, eta urrengo diskoan pensatzen eta hola, banituen kantu batzuk eginak, eta etzen kantu txarrak, baina ziren hortik eginak. Giharretik bakarrik. Eta deskartatu ditut denak. Bai, Porque ez nahu betetzen, osea... Zagit. Bulkadarik gabe, ez dago Bai, azia abesti behar du honik. behintzat egon... Niretzat bereziki tripatik datorren zerbaitetan. Eta gero ja, egin duzu, bastuko dituzu 1000 ordu instrumentuekin, taldekideekin, ordenadorian dena dalakoa. Baino behar du egon zerbait. Eta zein izan diteke bulkada hori, ulertzot ez direla beti errepikatuko, baina abia puntu hori, abestiren baten pasatu izan zaizuna, nondik dator abia puntu hori? Eske nik uste dut dela, ez dakite, Rosalía badu diska batean, noizena du, bueno, esaldi bat erraten du, mariposas vuelan por la calle, para verlas tienes que salir, ez? Eta orduan nik uste dut gauzak bizitu behar direla gero kantuak egiteko. Baina eske izan daiteke ez dakit, osea, idea bat etortzen alda, mugitzen altzaituen edo zein tokitatik. Gaur nentorren autopistan, eta pasatu da gauza xuri bat, uste nuena zena kaio bat, eta plastikozko bolsa xuri bat zen. Eta erran dut, Badagor, hortik nondik tiratu, ez da? Bai, ez dakit. Bai, hola. Edo gauza dramatikoak edo ez dramatikoak edo. Badakigu hilabete batzuz musikatik aldendu zinela, ezta? Zergatik? Bueno, edukinulako depresio bat, eta ala beharrez, edo gelditzen zara. Eta, bueno, hor gontzen momentu bat, bueno, pues zeinetan usten duzun zure burua pixka baldur gorri, baina ez delako, eskez dago golako zerretan non loratu, baina gero bapatean hasten dira hori jaiotzen gauzak, eta hortik idatzi nuen bigarren diska, eta oso pozik nago, ze balio izan dit jakiteko gero, bueltatzen ditzen momentuan, pues pixkat zen neurri jarri, eta banakin zer ez nuen nahi, eta, bueno, Eta osasun mentalaz, gero eta gehiago hitz egiten da, musika panoraman ere bai, uste duzu nahikoa hitz egiten dela? Nik uste dut gehiegi hitz egiten dela. Zergatik? Eske, nik uste pasatzen dela momenturen batean baldin badago zerbait, bueno, pues, zerbaiten tendentzia gorakadan dagoenean eta hola, sistemak bere ganatu egiten du. Eta hori aprobetxatzen du hortik etekin ateratzeko. Orduan bapatean, nizer dakit, eskentzuten duzu jendea, ez duena idearik ere, osasun mentala solasean, hortik etekin bat ateratzeko, eta jendea berari pagatzen, ez? Eta bai, horren bueltan ere bain ikusten dut kriston merkatua eraiki dela, arriskutsua iduritzen zait, eta iduritzen zait... Salgarri egin dute hori ere, ez da? Bai, eta iduritzen zait, osasun mentalaren izenean, orain ari direla praktika batzu jartzen modan direnak, berez, astokeri batzuk, osea... Eta bizi garela hemen. Ja. Ze praktika zari zara, edo? Ez, pues, adibidez... Pues, eske nere burua zaintzeko nola egin barra diodan kasu sentitzen dudanari, pues gaur ez dut gogorik zurekin telefono solasteko, baina eske igual zure laguna dago, nizerakit bota dute lanetik, eta dago etxa una mierda, eta eske me tengo que priorizar hori, baina kontuz, osea, porque ari gara individualismo hori elikatzen izugarri, eta noski behar dela hobetx, osea, nahi dut, baldin baduzu harreman toksiko bat normaitekin, eta izan familia lagunak bikotea o lo que sea, bueno, horre noski, enizari horretan sartzen, ari naiz orokorrean. Iruditzen zait, badirela gauza batzuk hartzen direna, al pie de la letra erraten den bezala, eta ertz pila bat dituztena hemen gauzek, eta ez digula balio, zakin norarran, baino gomendio berak zuri do niri edo
ez dakit, dutzen zait. Kafe para todos honek ez du balio. Bai, ez hori. Bai. Ederto, zure hitzek badute poesiatik, baina baita nolabaiteko kostumbrismotik ere, eta benetakoak diruditen gertakariak ere aipatzen dituzu zure hitzetan, ez dakit, zeren arabera idazten dituzu zure kantuak? Ez dakit, bereziki exigentean naiz letrekin deusekin baino gehiago, nik uste. Mezuaren garrantzia. Bai, eta estetika, eta sonoridadea, nik uste badirela puntu pila bat, eta normalki etortzen zait esaldi bat ja bere musikarekin edo, eta hortik tirak ateratzen zaizkit gainerakoak, baino bai saiatzen naiz ez dakit nola erran, ez izaten distantzia haundiegia ni naizen persona horretatik, eta ni naizen persona da persona bat dena perzibitua tipa bat bezala, oronozkoa, xuria, eta bera langile familia batekoa, eta zakiz eta kontestu guzi horretan. Azkenean iruditzen zaitelako, zuk egiten duzunak ere bai behar dula izan pixke bat zure garaiaren eta kontestuaren eta auta bertze erakusle manera batean edo bertzean. Eta saiatzen naiz hori pixke bat mantentzen behintzat nabaritzeko nondik dagoen egina kantu hori edo. Zure buruarekin koherente izateko asmo horretatik edo. Bai, eta iruditzen zaitelako gainera, hori ez, ni bereziki hitzen frikian naizenez, horreri gero eta garrantzi gutxiago ematen digula. Eskelen igual sentitzen dute idazlekin edo bertsolariekin eta elkarlan gehiago egiten zela, eta igual orain ez du egiten hain bertze. Eta ordune pobretzen nahi dela uste dute hitzaren zera hoi. Eta bai, hitzaren bai zer eta bai nola adierazten den, ezta? Bietan gara galtzen uste duzu. Bai, zer eta bai nola, eta iruditzen zait, karo, nola mezua xuria denean mundu guziendako balio duen, eta saltzen dugun beraz sarrera gehiago, porque ez du inorei molestatzen, eta ez du inorre... Niretzat artea ere bai bada norbait inkomodo sentitzea. De hecho, hori... Beharko luke ala izan. Bai, iruditzen zait oinarrizkoa. Eta gustagarria baldin bada mundu guzienentzat erraten duzulako zure begiak, ilargia, loretxo bat eta irrifarre bat, pues no sé. Pues bai, salgarria da. Baina ez dakit ba, no sé. Egunerokoa inspiragarri zaizu orduan, esan dezakegu bai, egunerokotik idazten duzuzuk. Bai. Bai guziz, errango nuke baietz. Pues hori, bai, izan daiteke edo, aipatu izunudan bezalako txorrada bat, edo izan daiteke nizerakit horrazten zarela zure baitan eskarbatzen ere bai, baina, bai. Nolakoa da, norberaren barruan arakatzeko ariketa hori? Zaila. Batzutan pentsatzen dut, nagoz botatzeko gogorrekin, baina pianoan jarrita eta gauza hauekin konektatzeak ematen ditolako, atzeraka bat, igual pereza bat edo, batzutan, badakizu egin behar duzula, porque badakizu hor dagola, baina eski ematen du errespetuak hasi batzutan. Bueno, baina nik uste egin behar dela, bertzen zazten gara gauza raroak egiten, gaixotzen gara, egin behar genuke denek nik uste. Osongi. Eta gorkoan, sonan, zuzeneko musikak ere baduelako protagonismoa, kasu Maitia abestiarekin etorri zara, zeri edo nori ari zara idazten abesti horretan? Nere buruari datzitako kantu bat da. Bai. Ez dakit, nik uste dute egin nuen paroi horretan, nitzela bertze gauzen artean nitzen oso aserre. Eta musika eszenarekin eta gure egiteko moduekin eta bizigaren munduakin orokorrean, baina nitzen oso aserre, nitzen fiatzen inortaz, eta pizketzen nire buruai errateko ere bai, kontuz, zeren arrakasta deitzen dioten hori ere eduki badezakezu momenturen batean, hankak lurrian, eta bai, ezakit, jarriko dizute
pues hori ez, karameloik goxuena jarriko dizute, baino sinetxi orain, oroitu orain zeharki ikusten duzun ere bai ez, eta bai hortaz idatzi nuen kantu hori ere bai pixkat oroitarazten pen bezala, eta noski kritika bezala ere bai jendeai erranarazteko zu, zurraragizkoa zarazu, eta ni, eta mundu guzia, eta hilko gara, jango gaituzte zizarek, eta jazta. Hori da bizitan dagoen gauza ziur bakarra, ez da? Bai. Zuk ematen ez duzuna bihar emanen du ertze batek ez gara hain bereziak aditu ezazu jendia Txokolategin berria, karameluak, gereziak eta marrubiak hartu dituzu mutur gainean, kasu maitia ez da egia, kasu maitia ez da egia, ez da egia. Zuk bizi izan duzunak zentzua du hemen eta orain ez zaitez joan urrunei eta bizita egin amatxiri Kasu maitia ez da egia, kasu maitia ez da egia. Gainetik jausten zaigun ura, lurrera doa, bertatik jaiotzen baita arbolata, garri izaten du sendo erroa, kasu maitia goraka doa, kasu maitia okertuko da. Bueno, zuzenekuei helduko diegu orain, zer da agertokia, Olaia Intziarterentzat? Ezakite, hainiz deskubritzen oraindik. Ez da nire munduko tokirik favoritoena, beti galdetzen da berzen nahiago duzun estudioa edo eszenatokian, nik ez dut inungo zalantzaik estudioa nahiago dutera. Baina haineiz pixkete buelta ematen saiatzen. Baina agertokiak berak ez du kulparik, ez du inor kulparik berez, baina niri gehien kostatzen zaitena da jendean begiak gainan sentitzea. Hortaz inoiz ez du begiratzen inor. Osea, badago jendea kantatzen duelaik begiratzen duena bertze jende bat begitara, baina kontrolatzeko bertze aurpegi aiden jartzen taola. Wow. Ez da, psikopata. Bai. Ene.
bueno, tximas, nik ez dut begiratzen jendea, porque ikusi dezake nizerrakit gizon bat hola, eta pensatuko du, joder. Eta de repente etortzen zaizu zure trauma maskulinoak, eta igual tipoari da pensatzen, jo que se, pues ondokoari besape usaia dario, ez? Edo nizerrakit, jo que se. Bai. Eta, bai, bueno, kostatzen zait jendearen begiak sentitze hori energetikoki haunitz nekatzen duelako. Nire kontzertuak eta gero normalean ez naiz ateratzen, pues zera, merchandising eta saltzeko toki Akaso horretara. gehien salduko zenuenean zu agertuta, ezta? Mertxanerako, Pues seguro, baina ez Durangoko azokan bezala, baino nahiago ditute lagun batzuk ordainduta egon daitezela. Bai, argi. Eske nekatzen hau haunitz, baino haunitz, osea, energetikoki zera. Gero, pues, itaitu nire garbiketak, ezakitzen mobidak, porque azkenean da proiektzio handia, jendearen proiektzio bat, zuganez, eta hori dena jasotzen duzu. Zuk zure... Eta aldi berean zaude oso irekia, porque irekia kantatu behar duzu, eta bueno, pues nire musika konkretuki bai da zerbait oso intimo, orduan hor muitzen dena da oso potentea bezala, eta ikasi dut onartzen, horrek nekatzen duela, ez? Pues, niretako maratona hori da, eta, bueno, pues, pizket horre kokatzen eta ikusten nola egin dezakadan zerbait eramangarria, eta ere bai gozagarria, ez? Hori galdetu behar nizun, ulertzen dut gutxien gustatuko zaizun akaso kontzertuaren osteko jendearekin egoteara, baina eman izango du, agere zuzenekoak zure gozamenetik, eta ezin bestean izan behar dela. Bai, eta badire, ohartzen iz gainera badirela nere baitako, oza, nere izatearen puska batzuk bakarrik ateratzen ditudanak esena tokian. Eta horre egiten dute tokia, eta horrek ere behar du atera, ez? Horrek behar du egin bide bat ere, bai, beraz, bai, oza, izan daiteke gozagarria erabat. Tan, nolako sentimendu da norberak egindako abesti horiek, publikoak abesten ikustea? Ja, hori da pasada bat. Bai, da pasada bat orokorrean. Osa, zezuk hori egin duzu, pues hori ez. Zure kuartuan, ezakite... Zure intimitatean. Bai. Eta toki batetik oso vulnerablea, ezakitze, eta gero ikusten duzunean jendeak bere egiten duela ere bai, pues gauza ederra da hori. Hainbat eta hainbat agertoki jaialdi ezagutu dituzu, nolakoa da gaur egun zure ustez Euskal Herriko musikaren panorama? Bueno, hemen luzetzen gara igual behar ditugu. Denbora deixente, igual saio osoa barko genuke, zona osoa barko genuke hau erantzuteko, ez da? Denbora aldi gehiago. Baino, bueno, aberatsa alde batera, bereziki hegoalde zentrista ere bai, eta horre autokritika egiten duen nire buruarekin ere bai, Eta gero, pues hori, pues betiko azken boladetako asunto hau, baino ezote garenari, pues haundineikeritik gehiagi daten. Ez dut erraten bakarrik haundiak diren hoiek egiten ari diren kontzertu ereduagatik eta, baizik eta ikustitu dalako orain gaztiak, hasten direla talde batekin edo, eta badute, bizio konkretu bat, eta arriskutsua izan daiteke. Ustezu, hau ez alde luzerako, eta luzerako egiteko, ezote ditugu zaindu behar, arnasguneak direnak guretako, gure hizkuntzan dako, pues hori toki txikiak eta ekimen txikiak eta gaztetxeak eta auta dena, horre, bueno, nik uste badugula lana eta borroka bat berezike. Eta gero, nik ezagitze hostia pasatzen den, baina Julenek errantzuen, eta egia da, zei da oi hartzungo jendia espainolez kantatzen, tio, a ber. Zertan ari gara, ez da? Erran dute euskainolangatik eta hola badagolako orain zera zakit silmafia izaten nahi bat den edo, baina zu ez dakit, egon zen Julen hemen eta errantzun ze pentsatzen zuen horretaz. Bai, argita garbi utzu zuen. Ze pentsatzen duen berak ere bai horretaz eta eske ez da norberaren egoera soziolinguistikoa eske ez da berdina, osea erran nahi dut. Pues baldin bazara leringoa, jode,
nahiko lan euskara sartu duzula zerbait ere. Baina ni zer dakit, baldin bazara pos hori, ez? Gipuzkoako arnasgune batekoa edo dena delakoa. Ostia, zo. A ber, horrek uste duguna baino arrisku handiagoa du. Haunitzez handiagoa, gainera. Ari gara zuzenekoaz eta bidean ere ezagutu dituzu bestelako artistak, ikusi zaitu, sare soretan adibidez, Ola Salvadorrekin eta Idoia Zurmendirekin duzun harremana, etxe direlako, ezta? Bai, erabat. Eske... Baita eskerrak, Eta eskerrak. Horro hartzen zara... Eske, bada jende bat ireki ditu denak bide batzu pasatu denazu pasatuko zeren tokitik, garatzen zu kontuz honekin, kontuz bertzeakin, edo, bira hau, ezakitze, olako bide lagunak edukitzean niretzat da, oparirik haundiena, eta gainera egitan ematen denean toki batetik desinteresatua. Zen hori ere badago, baino ez, bai egizkoa. Guazen eta ez dugu solasten musikaz? Pues claro, nire gauza favoritoa. Botako ditugu taroteko kartak, claro. Bai, ez dakit da placer bat egiarra. Bueno, eta zuzenekoetan bertsioak ere badira protagonista, sonan ere bertsioak ezinbestean eskatzen dizkizuegu. Bai. Bueno, zergatik aukeratu zu Tapia eta Leturiaren Begi ni miñoa? Erreza izan zen bertsio aukeratzea, eta gero zergatik aukeratu zenuen abesti hori. Ez, egiarran eman izkion buelta pila bat, baino... Nik kantatu izan dut korista bezala Tapia eta Leturiakin, eta hau uste dut kantu hau ez dugula, ez nuela inoiz kantatu, eta gustatzen zait bereziki kantu honen bertsio bat egin zutena Kristina Aranzabe eta Leire Berasaluzek, zeinetan sartzen zuten olako kanto galego bat bezala, estrofa eta estrofen artean eta hola, eta ze guapo hau, ezakize, eta nik, de hecho, eginen duten bersioa da, horren bersio bateri tiraka eginiko zerbait zeren gustatu zitzaiten pila bat. Eta, bai, ezakit, dibitzen zait, hori, kantu bat super senzilloa izan daitekena, eta aldi berean, hori, unibersoa da begi baten ninia, eta ezakize, eta joku honekin, bitzen zait dela divertigarria ere, bai, ez du bertze bueltarik, baina batzutan ez du behar. Hori da. Eta zer dute Tapia eta Leturiak horregun belaunaldi berriekin horrela konektatzeko? Nik uste dute egin zutela txilmafiakoek guapos como Solano leyendas como Tapia, eta hor batean irekizela, oso bere bai dala, hostia, eta uste dut atera zela txandal batekin ezakitza ekin egitzela mobidaren bat, ezakite, eta bai, ezakite, baina posten naiz pila bat, porque gainera Tapia eta Leturiaren eskolari tiraka ateratzen aldituzu hor gauza pila bat ere, bai, beraz, balima da jende gazte horretan interesatuan ikustut izan daitekela osoa berazgarria. Emari handiko iturria izango delako, ez da, Tapia eta Leturiaren. Bai. Osongi. Zulotekin eminoa, hori da beginindia, Euskal Herria barrutik ikusteko ipinia. Zulotekin eminoa, hori da beginindia, Euskal Herria barrutik ikusteko ipinean. Lia lara la lei, alela alela alela, lela lara la lei, alela alela alela. Errikikin iminoat, hori da Euskal Herria, mundua bere barrutik
barrutik entenditzeko egina lotik iniminoat hori da mundu urdina unibertsua barrutik entenditzeko egina Tapia eta Leturiaren Begin niminoa versionatu duzu, guazen bada, viniloa kokatzera, Vale. Asmatzen dugun, Asmatzen dugun, begiratu eta gero. Hortxe gutxo gara bera. Bai, eske lasarte inguru hortan jarriko dut, baina bueno, izan ziteken bilabona duna, buelta hortan baita ere. Pues azkenean Tapia do Leturia do Tapia, pues jarriko dugu hortarteko zerbait eta ya. Erdibidean jarri eta listo. Eta bukatzeko, eta azkenen ariketatxo bat eskatuko dizut, gomendio bat egiteko, Euskal Herri mailan, kultura arlokoa, ez dugu zertan musikarekin lotura zuzen izan behar, ekimenen bat, jaialdi musikari, dana delako bat. Bai, nik pentsatut persona konkretu batean, interesatzen zaizkidan proiektu desberdinetan dabilena, eta da Maia Iribarne, bera da musikaria eta baita ere zinegilea, orain Altxaliliaken inguruan ustut zuzentzen ari dokumental bat. Baina aparte da Bloñeko abeslaria, gero Abia taldean ere aritzen da ariekin. Eta abeslari bezala niretzat ni nahiko espeziala naiz ahotsen dako, eta bere ahotsak badu zerbait bereziki potentea xurgatzen hauen horitzen naiz Baionako gaztetxean jo ginuen Bloñ taldekoekin eta gero, jo ginen guk eta gero haiek jotzen zuten eta kantatu zuenean eiera kantua, egitute horre luperrekin eta olako ahots odei bat edo nebulosa bat sortzen dute eta gaitu nintzen fascinatua eta bai, da niretzat persona bat baduena kapazidadea handia, ez bakarrik ahots polita du, ez gustatzen erratea, ez jakin bar da ahots hori dirigitzen, bezala, eta nik uste dut berak badakiela. Eta parte iruditzen ziten, interesgarria proposamen bat edo gomendio bat botatzea, ez dena hegoaldekoa ere bai. Osondo, eta non kokatuko genuke viniloa beraz. Bale, hau bai begiratu dugula. Hemen dago lasa, zeren bera lasakoa da, eta, egierran ez nakin ontzagon lasa, eta begiratu dugu. Baina, errango nuke lasakoa dela. Hortxe. Eta entzungo dugu, eta ezagutu nik ezagutzen ez nuen bezala, seguro nik ikusentzuleak ere ezagutzeko dutela izango du. Merezidu eta ez da. Bai. Azken ariketatxo bat ere eskatuko dizut, Olaia. Zure viniloak hemen baditu bolako, lau vinilo galdetuko zenuen asiatik, zer egiten duen honek hemen, eskatuko dizudana vinilotako bat aukeratu,
Galdera irakurri eta altuan erantzuten saiatu. Bale. Azken aldian ze galdera egiten diozu zure buruari? Bale. Enez hasiko ben gauza personalegia kontatzen. Ze galdera egiten dio nere buruari? Non dago muga zure burua zaintzearen eta berekoikeriaren artean, hor. Malabare desente... Funambulista, ezta? Bai, kostatzen zaizkit malabare batzuk hor. Eskerrik asko Laia, guretzako placer izugarria izan da, zurekin hemen Berdin, solasean mila esker. gustura lasai luze eta zabal egotea. Torrengora arte. Berdin, mila esker.